Laburrak erantzunak, ez? Bale, bai. Badago baserri itxusirik. Bueno, baten batzuk gustokoago beste batzun baina. Orokorrean ez. Inoiz diseinatu duzu funtzionala ezen zerbait polita geratzen zelako? Ez, rotundo. Komunetan bideta jarri behar da, ala ez? Familiaren arabera. Nire etxean, esango nutzun, bai. Kalatraba, bai, ala ez? Nahi dut ez beste bat. Zein da munduko eraikin itxusiena? Ez dut erantzun. Batzu badatez burura baina.